Orain beste kantu bat kantatuko izuet. Eta da, uste dut, askok jakingo duzuten oski kantu hau, hiltzaile bat bezala. Hau da, Bizkaiko nire apaizlagun Gabikari dedikatutako kanto bat. Eta baita, arekin batera, egi esan eta zigortuak eta kartzelan dauden guztiek. Hiltzaile bat bezala hemen nadate, bi eskuak loturik mundutik aparte, errurik ez dutela azaldu nahi nuke, egia nahi dunantzat emanat erke. Egia esan eta zigorrez erantzun, gure bizkar moretan diteke irakur, egia utzi eta obete da entzun, munduak esandako 8.000 gezur. Nola nahi dela ere egirik ez utzi, nahi zigorrez laztandu zure gorputzari, gure eginkizuna eman munduari, egiak hartzen du indar berri